Ze alderditaz gaude kokoteraino Euskadin? EAJ-taz! Naikoa da EAJ-taz! EAJ-taz nazkatuta gaude! Eskuinez kokoteraino gaude! Tepora EAJ-ta! Zein alderdiri saiatu gara irabazten beti Euskadin? EAJ-tari! Ezin bota ostiko kaere! Berrogeita marurte luzatzea EAJ-ta! EAJ-tari irabazi beharra diogu! Zein alderdi bota berda boteretik Euskadin gauzak alda daitezen? EAJ-ta! Tepora EAJ-ta! Aldaketa nahi du! Osakidetza zain du! Ezkuntza publikoa! Kanbora eskuineko jauntxoak! Eta zein alderdirekin gobernatu nahi dugu Euskadin? EAJ-tarekin! EAJ-ta, noski? EAJ-tarekin izan, EAJ-ta nobezela! Norekin izango daba, EAJ-tarekin! Barkatu, baina... Eta ezkerreko gobernu bat osatzen badugu? Ezkerreko gobernu bat? Ez da ideia txarra. Pentsa dezagun pizka bat. Baundo deritzo. Ezkerreko gobernu... Ezkerreko gobernua... EAJ? Zer da hori?